Eguerdion. Zuen herri eta txokoetatik Arantzazuko amaren oinetara etorri zeraten guztioi, ongi etorri beroa. Segura irratiaren bidez, egunero gurekin zaituztegun guztioi ere, ongi etorri anaikorra. Urkoa nor den denok dakigu ustez. Pekatua zer den, bai omen dakigu. Barkamenak zer esan nahi duen erakutsi omen ziguten. Nor onartu behar dugun eta barkamena nork merezi duen, badakigula esaten dugu. Gaur gure jakituri guztiak bazterrean utzi eta buru bihotzak Jesusen erakutsiei ireki behar dizkiogu. Gure harremanak nolakoak izan behar luketen berak erakutsiko digu. Hasi dezagun gure autoitzaldia auzotik jarri eta abestuz. Zu zaitugu hartzai ona. Zu zaitugu hartzai ona. Bizia eman dituzu. Zure izan Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Bere grazia eta bere begirada kutxunez poztien gaituen jauna, bedi zuekin. Eta zure espirituarekin. Zenideok, jaunaren maitasunaren oroigarria ospatzen asterakoan, gure leialtasun falta aitortu eta errukia eskatu behar dugu. Ez baitugu beti jaunaren maitasuna hori bizi izan. Jesus jauna, zure besoak guregatik gurutzean zabaldu zenituna. Erruki jauna, eriotzetik askatu eta graziaz betetzen gaituzuna. Kristo erruki, Kristo erruki. Jesus jauna, gure bekatuak garbitzen dizkiguzuna. Erruki jauna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz ahaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu aintzat. Ainda zenuetan jangoikoa
baina handi eta eder zaitugulako, gorazu bedenkatua zu, gorespen zuri auspezagur eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztia alduna. Aitza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildoz, aitaren seme. Zuken zen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zukentzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia, aitaren eskuialdean jarri zaudezu, erruki jauna. Aitza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Aitza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Diren guztien egile eta gidari zaren jainkoa, begira iezaguzu eta emaguzu bihotz guztiz zu zerbitzatzea, zure errukiaren ondasunak soma ditzagun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Barkamena behar dute gizakion hutsegiteek, erruaren pisu eraman ezinak gure bizikera zapalduko ez badigu. Entzutera goazen irakurgai hontako jakintsuak, zuzenbidea zein den erakutsi nahi digu. En el diálogo con Dios aprende el verdadero profeta cuál es su visión. Escuchemos. Siraken liburutik. Amorrua eta haserrea ingarriak dira. Horietan maisu da gizon bekataria. Mendekatzen denak jaunaren mendekua jasan beharko du, bekatuen kontu zorrotza hartuko dio. Barkatu lagun urkoari egin dizun iraina, eta zuk erregutzean barkatuko dizkizu jainkoak ere zeure bekatuak. Gizaki batek amorrua badio beste bati, nolatan eskadi ezaioke jaunari osasuna. Bere kidekoarentzat errukirik ez duenak, nolatan eskatuko du bere bekatuen barkamena. Gizaki huts besterik ez denak amorruari eusten badio, nork lortuko dio bere bekatuen barkamena. Gizaki huts besterik ez denak gogoratu amaiera
eta egin uko gorrotoari. Gogoratu ustelkeria eta heriotza eta jarraitu leial aginduei. Gogoratu aginduak eta ez izan gorrotorik lagunurkoari. Oroitu goikoaren itunaz eta ez hartu iraina kontutan. Jaunak esana, Denok berriz. jauna barkatzen baititu zure hobenak, sendatzen zure gaitzak denak, begiratzen du eriozetik zure bizia, ematen dizu buruntzat grazia eta errukia. Denok. Erruki orda jauna tako pibera, berante sarreta guztiz onbera, ez diartu gurekin gure hobenen neurrira, ez digu ordaintzen gure erruen harira. Jaun bakar bat onartzen du fededunak. Zerbitzari bezala etorri ordez, jauntxokeriaz jokatu nahi duenaren aurrean, ez da makurtzen fededuna. El amor al prójimo incluye todos los demás mandamientos, dirá San Pablo a los romanos. Escuchemos. San Pablo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Zenideok, gutako inor ez da beretzat bizi, ez da beretzat hiltzen ere. Bizi bagara jaunarentzat gara bizi, eta hiltzen bagara jaunarentzat gara hiltzen. Beraz, naiz bizi naiz hil, jaunarenak gara. Honetarako hil eta piztu zen Kristo, hildakoen eta bizien jauna izateko. Jaunak esana, Barkamen eta askapen osoaren ikasgaia da evangelioa. Ez da nahiko inor ez zapaltzea. Zapalketa mota guztiek desagertu beharko lukete. Horrela bakarrik ez da zapatzaile berri bihurtuko lehen zordun zen barkatua. Jesusen hitzaren liburua gora jaso, intzentzuz lurrindu, eta geu ere zutik jartzen gera Jesusen hitz honi errespetoz bihotza irekitzeko.
gorespen zuri Kristo bedenkatu azu. Zure gurutzeaz salbatu baituzu mundua. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Aitzatzuri jauna. Aldi hartan, Pedrok Jesusengana hurbildurik honela esan zion. Jauna, nire anaiak huts egiten badit, zenbat aldiz barkatu behar diot? 7 aldiz? Jesusek erantzun zion, 7 aldiz ez, baizik 7 10 aldiz. Horregatik, zeruetako erreinua morroiekin bere harremanak garbitu nahi izan zituen erregearen antzekoa da. Hasteko, 10.000 talentu zor zizkion bat ekarri zioten. Eta nondik ordaindurik ez baitzeukan, nagusiak agindu zuen haren emazte, seme-alaba eta zituen guztiak saltzeko, eta horrela zorrak ordaintzeko. Morroiak nagusiaren oietan ahozpezturik, arren eta arren esaten zion, emaidazu epea, eta dena ordainduko dizut. Erruki izan zuen nagusiak morroia, askatu zuen eta barkatu egin zion zorra. Morroi horrek atera zenean, hor topatzen du 100 denario zor zizkion bere morroi lagun bat. Lepotik heldu eta ito beharrez honela eraso zion, ordaindu iezadazu zor didazuna. Eta lagunak, haren oinetan ahozpezturik, arren eta arren esaten zion, emaidazu epea, eta dena ordainduko dizut. Baina bestea ezetzean zegoen, eta joan eta giltzapean sartu zuen, zorra ordaindu arte. Haren morroi lagunak gertatu zena ikusita, biziro atsekabeturik gelditu ziren. Eta nagusiarengana joan eta salatu egin zioten dena. Orduan nagusia deitu eta esan zion, morroi gaiztoa, zor guztia barkatu dizut, eskatu didazulako. Ez altzen bidezkoa, zu ere zure morroi laguna errukitzea, ni zutaz errukitu nintzen bezala. Eta nagusiak haserretuta, zigorlarien esku utzi zuen, zor guztia ordaindu arte. Zuei ere, berdin egingo dizue zeruetako nire aitak, elkarri bihotzez barkatzen ez badiozue. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Alleluia, Kristau senideok, Jesusek bere ikasleei zuzendako hitzak entzuten ari gara igande hauetako evangelioetan. Gaurkoan, Pedrok Jesusi zintzoki jarraitu nahian, galdera bat egiten dio.
Zenbat aldiz barkatu behar diot hutsegin didan senideari? 7 aldiz. Pedrok badaki barkamenaren garrantziaz elkar bizitzan. Barkamenik ez bada, familian edo senideen artean, harremanak kontratu juridikoen tankera hartzen dute. Harremanak oztu egiten dira, gogortu. Zuzenak izan daitezke, baina hotzak. Horregatik, Pedrok bere jatortasun handienaz galdera egiten dio, senideen arteko barkamenaz. Barkamenaren kontua betiko galdera da. Badakigu, bizi esperientziaz, kalteren bat egiten digutenean, gure reakzio normalena besteari modu berean erantzutea dela. Kalte eginaz edo protesta, salaketa. Hartutako minak bestearengandik urrutiratu egiten gaitu. Ordu arteko harremanak oztu eta txartu egiten dira. Eta horrelako gauzak, denok dakigu honen berri. Eta zer esanik ez, senideen artean gertatzen denean. Ustez harreman onak eta gertukoak izan behar dutenen artean. Denok ezagutzen ditugu horrelako kasuak. Oso gertutik seguru. Zer egin? Konpontzeri bai ote? Pedrok erantzuna aurreratu egiten dio Jesusi. 7 aldiz, hau da, askotan. Judutarrek bazekiten egindako kalteak, irainak, hutsegiteak, barkatuz bakarrik konpontzen zirela harremanak. Zeia ez dago atzera bueltarik, egindakoa hor gelditzen da. Nola konpondu hori? Barkatuz. Baina zenbat aldiz barkatu? Ez da galdera makala, Pedroren galdera hau, ze ez baita gutxi barkamena ematea harremana konpontzeko, sendatzeko, baina berrein eta berriz gertatzen bada iraina hutsegitea. Jesusen erantzuna inoiz ez pentsatutakoa da. Askotan ez, beti. Ara, Jesus berriz ere proportziorik gabeko erantzunekin. Maitatu etxaiak, eman bizia besteen alde, errukiorrak izan, eta orain barkatu beti. Ez, Jesusek aurkezten duena ez da gure neurrikoa. Gure ahalmenaren tamainakoa ez da. Jesusen neurriak jainkoari bakarrik dagozkionak dira. Hortik dator ondoren kontatzen duen parabola. Hortik dator. 2 zordun haien arteko konparaketa egiten du Jesusek. Batek izugarrizko zorra zuen erregearekin. Gu esaten digutenean, hemen evangelioen esaten duen bezala ez da, talentuak eta ez dakigu, horiek beste txampon batzuk dira, beste neurri batzuk. Baina imagina dezagun milioika euroko zorra. Hori zuen lehenengoak, erregearekin. Bigarrenak aldiz oso txikia zuen. 100 batzutako zorra. Eta lehenengoa asko zor zuena, ez da jabetzen erregeak berari egindakoa, berak egin beharko liokela bigarrenari ere, ez da konturatzen. Alaxe gu ere. Kontua da, ez garela jabetzen jainkoari zenbat zor diogun. Benetan zein den jainkoa guretzat, ez gara konturatzen. Gu normalean
ez dugu inolako kontzientziarik jainkoari ezer zor diogunik. Benetan begiratu barrura eta zenbat zorrote diot jainkoari. Bueno, gauzak ondo dikoaz, ez de kaltea ondirik egin. Behar bada, zorra baino gehiago esan beharko genuke ze zortea dugun jainkoa ezagutzeaz, bere presentzian egoteaz, bere babespean bizitzeaz. Ez dugu horren kontzientziarik, edo baldin badugu ere, kostata. Eta hortxerako koska. Hortik abiatzen da Jesusen erantzuna. Jainkoak gure alde egindakoaz jabetuko bagina. Huts egin digun senidearekin nola jokatu? Jainkoak gurekin jokatu duen bezalaxe. Beti barkatuz, beti eutsiz, beti barkamena eskainiz, beti prest egonez maitatzeko. Honek ez du esan nahi, ezer pasa izanez balitz betzela jokatzea. Ez gara ingeruak. Egindako kalte utxean ustea, ahaztea eta abar. Ez. Berbada, salatu egin barko da. Seguru honik, kalte egilea egindako kalteaz jabetu arazi. Eta horrelakoak, bai. Baina barkamena beti helburu modura. Barkamena. Ze harremanak konpontzeko, berritzeko, Jesusek esaten du barkamena dela. Badakigu, baina. Eta ez da erreza kontua, ez. Jesusek esaten diguna, balio handikoa da gure bizitzak aurrera egin nahi baldin badu fedean. Jainkoarekiko harremanean eta gure arteko elkar bizitzan. Lan handia eskatzen du guzti honek. Ez da momentu bateko erabaki txiki bat, ez. Barkamena ez baita momentu batean egiten. Barkamenak bide luzea, ibiltzea, eta lan sakona egitea eskatzen baitu. Eta batez ere, Jesusen argitan, jainkoaren aurrean, bihotz berritzea esan nahi du. Eta honek guztia aldatzen du. Gure bizia, besteekiko harremanak, munduaren martxan parte hartzea ere berri batean, gauzak ez dira lehen bestela geratzen ez. Dena aldatzen da. Geure bihotza aldatua izan baita. Jainkoaren maitasunaz jabetzen hasten baldin bagera. Zenbat zor diogun. Norbaitek kalte egiten didanean, nolakoa izaten da nire barkamen bidea? Ba noa Jesusen ibilbide honetan pausoak emanez. Orantxe bertan, bizitzen ari naizen arazo konkretuan, norbera jakingo du, zerk lagunduko didakite ikasbide honetan aurrera egiten, eta zerk ez. Eskat ezaiegun jaunari bere argia, bere espiritua. Horixe egiten dugu, Eukaristia ospatzen dugun bakoitzean. Hala izan da dila.
Sinesten alduzue Jainko aita ahal guztiduna zerulurren egilea? Sinesten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginiagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena? Sinisten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Senideok, Jainkoaren maitasunak gure begirada zabaltzera garamatza. Gizon emakume guztien beharretara irekirik bizi behar dugu. Maitasunez eta uste honez egin dezagun guztientzat otoitz. Entzun jauna gure eskaria. Elizaren alde, bere hitzez eta egintzez, Jainkoaren maitasuna adieraz diezaien gizon emakume guztiei. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Libia eta Marruekosen hildako eta zaurituen alde. Mundu berri bat ezartzeko lanean ari direnen alde. Jesusengan eta beraren evangelioan aurki dezaten ekintzarako oinarria eta indarra. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Munduko bakearen alde. Gorrotoak, injustiziak eta itxarrak amai daitezen, eta denon artean aurrera bideak argi ditzagun. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Eukaristia ospatzera bildu garen onalde. Fedean, itxaropenean eta maitasunean aurrera egin dezagun, guztiak barkatuz eta maitatuz. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Entzun aita ona, egin dizkitzugun eskariak. Emaguzu zureganako eta lagun urkoainganako maitasunean haztea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Senideok, egin dezagun otoitz guztio batean, Eliza osoaren opariak jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Entzun bihotz honez jauna gure eskariak, eta onartu zeure zerbitzarion eskaintza. Gutako bakoitzak zure izena goresteko eskaintzen duen hau, izan dadila gizon emakume guztien salbamenerako. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunaka dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti, guk zuri eskerrak ematea, jauna aita guzti santu, jainko ahal guztidun betireko horri. Zugandik dugu bizitzea, mugitzea eta izatea, eta gorputz honetan bizi gerala ere, egunero sentitzen dugu zure maitasuna, eta betiko biziaren hasiera ere badugu. Eta Jesus, hilen artetik piztu zuen espiritua, lehen duain dugunok, badugu itxaropen, betiko salbamen izango dugu lapazko misterioa. Horregatik, guk ere aingeru guztiekin batean, goresten zaitugu, pozez abesten dizugula. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau, nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau, nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, Zure burutz eta pizuela, Zituaren salbatzaile,
semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora. Frantzisko gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliza egiten dugun gizon emakume guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Har itzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Birkina doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorets zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri Jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zerueta zaldena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean eman guzu gaur, egunonetako ogia, markatu gure zorra, guk ere gure zordunei, markatzen diegun ezkero. Ez gaitazun zitentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik. Emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Pakea uzten dizuet, neure pakea ematen. Begira zure erizaren sinismenari, ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari, emaiguzu guri pakea. Eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiogu bakea elkarri. Jangoikoaren bildotza,
kentzen duzu munduko pekatua. Erruki jauna, Jangoikoaren bildotza, zu kentzen duzu munduko pekatua. erruki jauna, Jangoikoaren bildotza, zu kentzen duzu munduko pekatua. emaiguzu bakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotza. Ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak jaunaren maiontara deituak. Gurekin egon jauna, gurekin. Kanta dezagun. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hiltzekin. Heldu da gaua, iluniluna, gurekin egon, gurekin
Egin dezagun otoitz. Jauna, jabe dadila doain zerutarraren indarra gure gorputzaz eta harimaz. Gure bizitzan indar hori izan dadin nagusi, eta ez gure nahia. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jesusen oroimena eta barkapena ospatzen du Eukaristiak. Maisua bezala, barkatzaile izaten horrela ikasten dugu. Eskerrik asko otoitzaldi hontan lagundu diguzutelako. Ikasiko algenuen Jesusen erakutsia. Elkarrekin beti barkatzaile izaten. Agur eta bizi itxaropenez. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jainkoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Grazie.